Egunon Irene, zer moduz zaude? Hori freskura dakazu hemen. Udarakin batera helatuak bai ala bai, zaldala. Etorri zaitez momentu bat, mesedez, Irene. Oso ezaguna da Zarautzen zergatik, Irene. Ba, a ber, zergatik ez dakit, baina urte asko guaz. Oain dela 33 urte gurasoak ireki zuen. Non dago sekretua izozki denda batek 33 urte irekita egoteko? Nik uste aurrenengo gauza produktu ona itia dela eta gero zerbitzu ona ematia. Zuek egiten dituzue izozkiak? Danak. Danak. Bai. Zenbat dituzue orain hemen? Ba, ointxe bertan 54. Ze izozkia gustatzen zaio, ze zaporea? Guk gehien azaltzeu duguna jogurra da. Jogurra da? Bai. Egin duzun izozki arraroena, zapore arraroenarekin? Ba, euskal jai batzutan txistorra nahi non. Ona altze hon, Irene. Ez, txistorra nahi ez. Hobe txistorra berua jatia. Eta gero ikusten dut baita ere hemen, Irene, ez direla izozkiak ikusten, ez da zer ikusten. Azkenean vitrina, o betiko vitrinak izozkia ikuste deunak, argila eta izia sartze zaio, eta hori okerrena dela guantzat. Bueno, Irene, nik jakin edut nola prestatzen den helatu bat. Erakutsiko jazu? Noski. Venga, bagoazen, nondik, hortik hemen? Hortik, bai. Hau zein da? Lur. Kaixo, Lur. Kaixo. Bueno, nik nahi dut erakusten diazuen nola ateratzen den, nola egiten den, helatu bat edo... Tarrina bat egingo dugu? Noski. Venga, a ber. Duratu naiz, honek, Jesus, ze ondia. Ez dagoela borobila oitakoa klak bola ateratzeko, Irene? Espatulaia barruan dakau. A ber, nik hemen ondo dakat Kinder Bueno. Bai. Saiatuko naiz. Eskuakin Bai? bola bat iten saiatzea, hartzezu pizkat... Iratzen joan behar zati bat, Iratzen? Hori da. Hori golen dira? Hori da. Epa! Hau, Bai. bueno. Teknika pixka berda. Bai, baina hau ikasten da, hau ikasten da. Praktikak. Niri orain gustatuko litzaidake, zuek batzuk pentsatu nahi dituzunak, eta ea Zarauzko jendeak asmatzen ditun ze zaporea. Estartuko ditugu? Bai, noski. Beka, ba. Zaukeratu duzue? Ba, aukeratu izugu jogurra, gero hau dakazu atzekoa jogurra txokolate txurillakin, hau pistatxo da, Gustatzen zait? fruta bezala jarri zugu mango, eta hemen atzekoa gaztatarta. Lur, Irene, ongi segi eta helatuak ez dira sekula bukatuko nere bizi guzin. Agur, guapísimas, ongi segi, aio! Disfrutatu, agur. Eta udara ongi pasa! Harri bati izozki dendak lortu du nire kalitatezko seilua. Gora harri bati! Arribatiko izozkiak oso goxuak. Kambio ingo dit, helatua oso goxua, zeok helatua. Eta ea asmatzen duzun ze zaporea den. Zein nahi duzu probatu? Bat probatu, hau, gipolik, a ber. Venga, ea asmatzen duzu ze zaporea den. Mango tropical, oso ongi, venga, beste bat. Hartu lasai. Oso gutxi hartu duzu, imposible da horrekin asmatzea zer den. Jogurra limoiak. Hau da, jogurra da, oso ongi, bez. Hau gaztatarta. Jesus, ez da segundu bat ere, hau gaztatarta, bai. Aberratxak, asmatzen duen ze zapore dakan. Ongi pentsatu. Beitu. Nire iketeat. Eide kezak, odun ez du gehiago probatuko. Venga, aio artista, ongi segi, aio. Helatua probatu nahi. Kaixo. Ea asmatzen dituzun ze zaporeak diren. Zein, hauxe, a ber. A ber, ze zapore. Oso ongi. Arrubiko Bai? tarta. Oidek gaztatarta da. Kuku! Mont Blanc, gaztatarta, udara dela! Venga, a ber, ze zapore hartzen diozun. Tarta ekez. Gaztatarta. Mont Blanc da, txokolate txuria eta jogurra. Bai. Pistatxo. Fenomeno, pistatxo, bai! A ber, ze zapore daka horrek. Joa. Increíble! Jogur! Bitik bi asmatu ditu. Cuidao. Kinder Bueno ebal. Ez da Kinder Bueno. Pistatxo! Irutik iru! Mango, pistatxo, yogur. A ver. Chocolate blanco con yogur. Izugarria da! Lautik lau! Increíble! Gaztatarta! Lautik lau! Como la marijo! Guinness errekorra, azkena! Eta hau asmatzen badu ja, bueno, increíble. Si me sabe tarta de queso. ¡Postigos! ¡Errekorra Guinness! Agur guapísima! Aio! Increíble!